Nik uste dut hitza sortu zen euskararen erabilera sustatzeko, ez? Ez bakarrikan erabilera, baizik eta danon artean komunikazioa, informazioa euskaraz emateko, ez? Azkenean gabezia bat zegoen zonaldean, eta hitzak saiatu da hori betetzen, ez? Era berean, hori sustatzeko, hori aurrera atetzeko, hitzak elkartu ditu profesional ugari, ez bakarrik periodistak edo argazkilariak edo baita ere idazleak, artistak, modu guztietako kolaboratzaileak, ez? Eta hor, niri egokitzu zitzaidan tartetxo bat, ez? Paper txiki bat, ez? Eta, niretzako hor egotea pixka bat laguntzen edo parte hartzen, eman dit aukera jarraitzeko ibilbide guztia, ez? Eta era berean niretzako izan da modu bat euskara ez ahazteko, ez? Argi da lagunekin eta hitz egiten dudala, baina askotan nire arlo profesionalean kanpoko jendekin nabil, obrak eta gauzak azaltzeko beti kanpotarrei egin behar dut, orduan beti beste hizkuntzak erabiltzen ditut. Eta aukera politia bat izan da euskara mantentzeko egunerokotasunean eta baita ere profesional arloa. Hitzarekin hasi nintzen, Hondarribiko aldean, Bidaso aldean, komiki bat egiten. Eta horrela ibili nintzen urte pila. Orain, ian behin edo egiten dut ilustrazio bat, edo horri alde bat, eta berez esperientzia oso polita izan da. Lehen aipatu da bezala adibidez komikiak egiten nuenean, ni marrazkilaria naiz, baina ez naiz gidoilaria, orduan ariketa horretan ibili behar nintzen, ez? Baita ere, euskara landu behar nuen olako ariketekin, orduan niretzako aberasgarria izan da. Ariketa polita ez ahazteko hizkuntza eta saiatzeko marrazketarekin egiten dudana, baita ere hizkuntzarekin egitea, euskararekin egitea, eta niretzako berazgarria izan da, eta eskertzen dute aukera hori. Azken urte hauetan, aukera izan dut ere bai beste arloetan lan egiteko, egon naiz Hondarribiko udaletxean euskara zerbitzuan lan egiten, euskaraldia, korrika, talako gauzak kudeatzen, baita ere orain nago instituto batian artea erakusten, ez? Eta argi dago bidea egiten ari dela, saiakerak egiten ari direla euskara mantentzeko, euskara aurreratetzeko, baina oraindik lan asko egin behar da, ez? Eta nik uste dut hitzak, ez? Paper garrantzitsu bat duela egoera horretan, ez? Ezin ditugu galdu olako medioak euskaraz aritzen direnean, ez? Gainera, oso bakarrik gaude, ez dauden medio asko euskara, dana euskara egiten dutenak, ez? Orduan askotan bakarrak gara, ez? Orduan nik uste dut bitzak betetzen duen papera oso garrantzitsua dela.